dizuet nekazaritza ekologikoa. Ziklo naturala. Naturako elementu guztizek, ornodunek, insektuk, landarik eta lurzorun batera lan itxen dabe, baratzen ziklo natural bat sortuz. Landariek animalizen elikagai berriz. Materia organikoa. Landare hondakinek deskomposatzen dizenein lurzoru elikatzen dabe. Sustraia. Lurzoruko elikagaize zurrupatu itxen dabez. Animalia. Animali bizidunek landariz elikatzen diz. Animali hilek deskomposatzen dizenein lurzoru nungarrez ediz. Animalizek lurzoru nungarri dira. Aireztapena. Lur barneko animalizek lurzoru arrotutzen dabe. Bakteriak. Animaliak eta landarik deskomposatzen laguntzen dabe. Zimabre lurzoru elikatzen da. Ongoak eta alga. Lurzoru elikatzen da. Elikagaizek askatzen laguntzen dabe. Lurzoruek landarik elikatzen du. Zizarea. Lurzorua aireztatutzen dabez. Nekazaritza ekologikoa. Nekazaritza ekologiko bizitzaren alde eta bizikalitate aldeko apustu bat da. Mende askotan gure arbasuk nekazaritza mota hau lan zeben. Ongarri kimikorik esan erabiltzen. Arepel jakintzu zila. Gaur egun aldiz, ongarri kimiko gehize erabiltzen da. Da horrek ekarri ditzaken kaltiek ingurumenentzako izugarri zediz. Helburua. Kalitate honeko elikagaize lortzie, ingurugiro errespetatuz, landarik emankultasuna mantenduz, da ongarri kimikorik ez erabiliz. Nekazaritza ekologikoaren oinarria. Laboreen errotazioa. Honek laguntzen da gure baliabidik hobeto aprobetxetan da baita gaixotasuneri aurka itxen behar. 2. Ezin da hondakin naturalik erren. 3. Nekazaritza ekologiko bere inguru begarri mantentzen dau hondakin ez organikutatik. Plastiku, sokak, botellak, traktorin olizu, birdizen lekuta erautaren dabez lurran kontaminazioen ebitatzeko. 4. Genetikoki aldatutako hasi eta landarik erabiltzi debekatute da. Lurkoi baserria. Bizkaizen da, soilubeko egalin. Era ekologikun barazkizek frutak, arrautzak produzitzen dabez, da horrek kalitate honeko diz. Hegaztizek, oiu, kaatik, indioren hartu garize barazkizek jaten dabez. Dana ekologiko, da belardiz eta libre iritzen ez janariz etopetan, da hola nortzen dabez kalitate honeko arrautza. Ongarria. Zimaurretik lortutako pilun deskomposatuk eta fermentatu pixen bidiz. Komposta. Landare hondakinetatik lortutako. Komposta itxeko landare hondakinek txikitzeko medida. Holan komposta denbora laburran lortzen da. Landare hondakinek pilatu txendiz. Da pilun aireztatut egoteko metro bat zabalera eta metro bat altubera baino gehiza ezin da eduki. Da gainera eze mantendu bida. Ongarri berdeak. Landatu bari dauen lurzel baten eitzen den laborazari deitzeiako. Lurrari materia organik emoteiakoz da laborik ere eitzen diz. Ba, ongarri